dezakegu esan zenidan. Kaixo, Zubiarteko euskara ikaslea naiz, Hegoalde ikastolan. Ikasten ari naiz euskara ezaltzeko eta gustatzen zaidalako. Kaixo, David naiz, hezitzaileen eskola atezaina. Euskalduna ez naizen arren, nire konpromiso datorren euskaraldia izanen da zuekin euskaraz aritzea. Zuek egin euskaraz nirekin, nik ulertzen dut. Eta ahal dudan guztiak erantzungo dizuet. Aupa ekipa. Antxon! Jetxi! Euskaraldia datorrela! Egia da! Nik ere partatu dut. Bai, ni berda. Bai, Bai. Jakin ez ni Antxon naiz, Hegoaldeko atezaina, eta horten hau bizi bezala partatu dut. Eta zu erronka zein izango da? Nik uste erronka polita dela, bai, ume guztiak eta guraso gurekin euskaraz egitea. Oso ongi. Begira, ni Cesar naiz, Iruñakoa naiz, hau bizi, aukeratu, eta nire erronka izango da etxean hitz egitea. Oso ongi. Apa! Euskara ikasten ari naiz, Hegoalden Zubiarterekin. Egiten ari naiz, gure kulturaren parte importante bat delako. Oian naiz, San Fermin Peñako bazkide eta presidentea, eta urteen Euskaraldia ekimenean hau bizi bezala parte hartuko dut. Peñatik gonbidapena zabaltzen dio bazkide eta auzoko jende guztiari Euskaraldian parte hartzeko izan hau bizi dugu. Pili naiz, Zabaldi elkartekoa naiz. Euskaraldian belarri prest izango naiz. Gustatuko litzaidake euskaraz ulertu eta erantzun beti gustuko. Arrosadian ere espazio euskaldunak sustatzeko ni ere hau bizi izanen naiz. Gaztemugiko bilerak euskaraz diren arren, gero gure egunerokoan euskaraz dugu gure artean erabiltzen. Orduan euskaraldia eta gero gure arteko harremanak eta auzoko gazteon arteko harremanak euskaraz izatea espero dugu. Horregatik, euskaraldi honetan hau bizi izanen naiz. Motxolok ere euskara erabiltzen du. Eta zu? Kaixo, Arrosadia eta Azpilagainako mintzakide taldekoak gara. Eta aurten gure erronka izango da, gero eta euskaraz gehiago hitz egitea. Ni belarri prest izango naiz. Baita ni ere. Nire aurtengo erronka izango da hau bizi izatea, eta animatu nahi zaituzte parte hartzera. Lehenengo hitza euskaraz egitea oso garrantzitsua da, ate asko ireki ditzazke. Zure inguruan dituzun euskaldunak aurkitzeko giltza baita. Kaixo, Arantza Eta Maia gara. Printzaren Arrezi haur-eskolan lan egiten dugu. Arrosadia auzoan. Hemen, haurrak, txiki-txikitatik, euskaraz, maitatzen, zaitzen eta hezitzen ditugu. Haiek ere euskaraz jolastu, deskubritu eta bizitzeko. Nire erronka personala euskaraldian. Edonorekin nire lehenengo hitza euskaraz izatea. Eta nirea nire bizitzako esparru gehienetara euskara eramatea da. Animatu eta izena eman euskaraldian! Etorkizu